Hitza bera ez dakit nondik etorreko den. Osea, ez dakit zoriona opa diozun urkoari edo nondik ostia etorren hori ez. Bai, nik orain galdetu ite dut, esaten dute, esan bezala hoxe ez, jende desente orain sinaketetan eta zorionak da, ez dakizu zergatik. Herrikoa eta oso motillo ona, jatorra, eta aiatu dien horta aiatzeko, be meritoa baditu, hori, zene partete, zorion dut jot. Guz gara oso ospatzekoak, horrekan esaten dugu, tristea da dena ospatu behar hau. Irekasle baten modukue, bidie norantzkue edo norabidie erakusten dagoen edo eramaten dozten adierazle bat. Euskerari ematen diona esango nuke asko dela, ez? Agian badira euskeraren esportatzaile nagusiak, ez? Mundura. Ez dakit egunero sorpresaren bat emate izun hizkuntza da, ez? Badauka zerbait misterio txutik ere bai, ez? Hizkuntza isolatuak munduan lauzpagoz besteik ez daude eta horre bakarri ematen dio, ez? Puntu bat eta gero, hizkuntza madarikatua ere bai, ez? Batzutan, nahi gabe pixkate resistentzia moduko baten gaude, ez? Entzutezuniko berba asko ez uzu lortuten. Bero igual lotxin zara euren kantak eta lehiduten entzuten zauzen moduen, da berba asko erakusten txuz. Azken diskun, sobretodo, nik entzun dut, aieru, itxe. Respetua uste dut lortzen dezula entzulea xaxatuta eta pixkat ikuste artista joan behar dela entzulan aurretik, ez? Eta gero entzulea gerturatzen bazaizu, lortu dezu, ez? Baina hasierako intentzioa bitzat ez da gila izan jendeak entzun nahi duen hori egitea. Osea, lemak ainguran. Denboraren kontzeptu potoloa da eta bildurra ematen du, ez? Baina interesatzen zait, ez dakit, luzera begira, ez? Egindako zerbait dela uste dut. Presarik ez, helburu finkorik ez ere, beti hasi nahi hori bai, filosofia gurea behintzatu isi izan da, ez? Kameratoiak 10 urte bete ditu, laster errapatuko dituzue, bere txarrakeko gehi, laster topatuko dugu elkar eta haupa, kameratoia, urte askotako. Vale.